Grabatzen ari garen unean, hurrengo eguneko arratsaldeko 7:19 minutu igaro diren honetan, atzo Ermuan Santiago egunez, Altunak eta Iztuetak Zabala eta Imazen aurka jokatu zuten Masters CaixaBank txapelketako bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Altuna eta Iztueta ziren favorito eta pronostikoak nabarmen bete zituzten, izan ere 22 eta 11 irabazi zieten Zabala eta Imazi. Lehen jardunaldian, bi bikote hauek garaie irten ziren, batetik Altunak eta Iztuetak laudion irabazi egin zieten Jaka eta Marti Jari 22 eta 11ko emaitzarekin, eta Fuenmayorren Zabalak eta Imazek 22 eta 14 irabazi zieten Artola eta Rezustari. Honen bestez, biak ala biak lehen puntua poltsikoratuta iritsi dira lehen bigarren jardunaldi honetara, eta partidak gako asko eduki ditu, baina gako nagusia Javi Zabala izan da. Partida hasiera oso berdindua joan da, ikusi dugu Javi Zabala pilota oso ongi mugitzen, batez ere atzelariak maila oso onean ikusi ditugu biak ala biak, batetik Ander Rimaz pilota asko arrotzen kentzen eta Iztuetari gaizto jartzen, altzuenean Iztueta ere berdin jardun da, hau da, pilota oso aurrean zuenean asko behartu du Ander Rimaz eta bi atzelariak oso parean aritu dira eta oso maila onean gainera. Javi Zabalak izan du hasieran txakalaldi handi xamar bat, lehen 6 tantoetan edo bi pilota galdu ditu eta halako pilota galtzea Altuna Iztu eta bezalako berme handiko bikote baten aurka garesti ordaindu ohi da ondoren hori, eta alaxe gertatu zaie. 6 eta 5 arte partida oso berdindua joan da, gehienetan gainera urdinak aurretik, esan dugu Javi Zabala pilota oso ongi mugitzen, Altuna ongi jokatzen, baina distira handirik atera gabe, eta Martxel Iztu eta Ander Rimaz atzeko kuadroetan bikain, biak ala biak elkarri asko behartzen, pilota asko kentzen batez ere aurrelariei, eta aurrelariek sartu behar zutenean ere askotan oso deseroso sartu behar zuten, eta horixe izan da gakoa. Bestalde batetik, gaur aipatu nahiko nuke, Jokin Altunak atzo, ezkerra irez Zabalean gurutzatzerako garaian berriz ere zehaztasunarekin gurutzatzeko autua egin zuela, egia da, ez zuela alde horretatik tanturik atera, baina arriskatzeko ikusten zen Altuna, eta hori ere seinale ona da, ez? Aurreko partidetan badakigu ze inteligentzia duen pilotari honek, Jokin Altunak, aparteko inteligentzia dauka, partidak oso ongi irakurtzen ditu beti, eta aurrekoetan gehiago jokatu izan du aurrelariaren oinetara eta bar, baina gaurkoan ez, gaurkoan txapa bilatzera joan da, txapa eta arrastoaren artean nabarmen muga hori bilatzera, baina ia da ez duela tanturik atera, baina hori ere aipagarria izan da. Gerora ordea, pixkanaka Javi Zabalak hasieran esan dugu, bi pilota galdu dituela, baina ongi mugitzen ari zen, baina asko okertu da. Gerora, Ander Rimazek zuzen jarraitu du, gorriek ere biek oso zuzen, aparteko joko distiratsurik erakutsi gabe, Martxel Iztu eta atzean oso sendo eta aukera zuenean pilota ederki atzeratzen, Jokin Altuna aurrean bere lana fin beteaz, baina Javi Zabalak aurrean pilota asko galdu ditu, ez? Nik uste gehiegi tematu dela Jokin Altunari jokatzen, eta horrek gerora desesperazio batera ere eraman duela, ez? Eta gauzak ez zaizkio bat ere ongi irten Naiararrari. Horren ondorioz, 12 eta 6 aurreratu da bikote gorria, eta, bigarren zatian zail ikusten genuen, buelta bat Zabalak asko hobetu beharra zuen, eta alaxe izan da. 18 eta 10 iritsi dira bigarren etenaldira, Altuna gainera pixkanaka distira pixka bat ere ateratzen hasi da, hor tanto batzuk amaitzen, ordura arte tanto asko ez ditu amaitu, baten bat edo beste bai, baina asko ez, eta hor pixkanaka biru tanto atera ditu, pixkanaka ere gorrien desesperazioa gora zioan, Iztuetako songi jarraitzen zuen, eta 18 eta 10 aurreratu dira, eta gero ja da 22 eta 11 amaitu da norgehiagoka, esan bezala. Gakoa Javi Zabalaren egon da, ez du ongi irakurri
partida oso irakurketa okerra egin du Naiararrak. Eta beno, ikusiko dugu ea txapelketan zehar honek zenbateraino baldintzatzen duen, konfiantza aldetik eta abar, baina nik uste irakasgai ona izan dela Zabalarentzat hori, eta aurrerantzean ikusiko dugu. Bestalde, aipatu behar Ander Rimazen maila, Ander Rimaz oso maila honean ikusi dugu, pilota asko kentzen, boleaz oso pilotari ona da, baina bereziki ongi, eta Martxeliztuetarena ikeragarria da, lehengoan Laudion sekulako maila eman zuen, eta atzo ere Ermuan berdin-berdin aritu zen. Maila oso honean, egia da 6 pilota galdu zituela, baina oraindik ere lehen mailan asentatzen ari den pilotaria da, baina sekulako garapena duen pilotaria da, kolpe luzea, segurua da, lasaia, benetan pilotari eta atzelari oso goi mailako baten aurrean gaude. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.